Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Herri batean ikusi dendik, tximutxa gitarra jotzen, arkako sua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen. Euli mandoa, ezarriakin, kanta polita kantatzen, eta eulitxo, sudur luze bat, haientzat dirua biltzen. Plaza baten erdian zuten beren funtzioa egin, zortzietan hasirikan beren sinfonia ederrarekin, anjo zituzten lau obertura introduzioarekin, kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Funtzioa dirigitu zuen tximutxak ederki xamar, baduta zilarresko batekin sentimentuz eta azkar, pianoetan ere atzaparra ez zuen bada hain xakar, Urainako direktoreak Parisen ez dira amar. Urainako direktoreak Parisen ez dira amar. Alkarturikan joan ziran danak, herri hartatik bestera, beren instrumentu guztiekin, kontzertuak ematera. Hango jendea, tristez egona, arras konsolatutzera, ta beren buru entzatzateko dirua irabaztera. Beranduago aurkituko zaitut. Bai, burua handiegia daukazu, arkatxoko baten antzekoa. Mukizuko herria, non dago Pepito txoropito, non dago? Ez didazu erantzun behar, Vamos, taxola. Ez dut andoaingo ume mokoen laguntzarik behar artaburu hori harrapatzeko. Sostoitzela emango diot. Bomba atomikoa bota dut. Zer, ikaratuta zundeten, Kaka egin da, ba! Tira. Gauza da, maskara beldurgarria borkitu duela trenean, eta orain, baitan ez segurolari adar jotze txiki bat egitea pentsatu dudala. Tira, non ezkutuko naiz? Hala,
etxe horren atzean ezkutatuko naiz. Zer, berriz ere ikaratu zaituztete. Gamberro itzela naiz. Non dago Pepitxo, Bere hotza entzun du, non dago? Ba, laizter aurkituko dut. Haupa doain, arratsaleo! Zer mauzarete? Ezan egia, ondo pasatzeko asmoarekin etorri zate? Ui, ez dakit ba, urduri xamar ikusten zaituztet. Zer? Zerbait gertatzen da? Mamuren bat ikusi duzu ala? Non? Horratzeko etxerretan? Ui. Juhu! Ba, alda norbait? Kaixo! Kaixo Maitane! Pepitxoren espiritua naiz! Gora kakusina! Kakusina zikina! Pepitxoren espiritu nazkagarria! Hau da marka. Pepitxo eta kakusina konpintzatu egin dira. Aizue baino lasaie, oraintxe jarriko dut pirme makinari zorori. Pepitxo, etorri berehala, lagundu lagunok. Pepitxo! Pepitxo! Kontxo Maitane, hemen altzinen. Ero baten moduan ibili naiz zure bila. Bai, ni ere bai. Ta ez diazu sinistuko, baina antxe bertan zure antzandia zeuka monstru itxusi bat ikusi dut. Bueno, tira. Utzi monstru kontuak, bestela andoa ingor guztiak izutuko dizkidazu, Izozketa egingo dugu, bai. Ez daukat eta arratsaldea alrebes hasteko gogorik, Tira. Ara! Gaur ere, andoa ingo herria monstro txikitz bete zaigu. Primeran! Tira lagunok ikusiko dugu oraintxe bertan, gaurko lehiaketan gorriz arituko diren bil lehiakideak zeintzuk dien. Ia ba! Lehenengoa... Elisabete Gorroño! Aupa, Eli! Animo, Eli, azkar! Hori korrika! Ederki iritsi zehala, etorri honea! Arratsalde hon, Elizemuz! Ondo, konten? Sorpresa itzela, ez? Ederki da, ia ba. Bigarren lehiakidea zein dugun... Garbiñe Guedejo! Aupa, Garbiñe! Hori, azka bazkar, kairakigo eta iritsizea, etorri honea. Arratsalde hon, Garbiñe, ezemuz. Ondo ziztu bizian, etorri zehazu. Gogoakin, ez da? Ederki bat talde gorria ezagutzen dugu ba. Eta orain talde urdinekoen txanda. Ea norden lehenengoa. Hementxe. Datorrela Ekain Bellanko. Arratsaldeon Ekain. Arratsaldeon! Zer sasoitzu ez da? Bai. Hori ahotsa motel, oso ondo. Ea, zurekin nork hartuko duen parte talde urdinean. Hauxe bera. Ea, zerako alda. Antxon Bengoetxea!
Kaixo, Anjon? Kaixo. Serio aurpegia dakartzu? Serio zaude? Ez. Era, irrifar bat telebistarentzako. Motel garesti saltzen ditu honek, bere irriparrak. Oso ondo, ba hona hemen talde urdina, eta hor talde gorria. Eta bi mutil eta bi neska eta lagunok ikatz mordoa biltzear daukagun jolasaik tita batean itzuliko geha. Gero arte, aio! Agur, guazen. Kaixo neska mutilok, ongi etorri, trikitraka, trikitronera! Arratsaldeon, Vietnam! Vietnam, mirri! Hori planetaren besti muturrean zegoen motel. Hemendik milaka kilometrotara. Ire humorea bezain urruti. Zazi jakintxu motor loxea. Basakiat Euskal Herrian gaudela, txantxa txiki bat besterik esoean. Orduan badakik, herri polit jau. Pata monasterio dela, noski! Mirri, herri honen izena akin hasten duk. Azenario hitza bezala, hori da, azenario. Baina ez du Kapata monasterio. Orduan, Arrigorriaga, bai horixe! Albatzete agian? Txiribiton, nahikoa! Eta barrakatu, porroista da galata! Mirrita, txiribiton! Kontxo! Argi dago martxagoa akin etorri zaretela, bai. Tira, baina badakizue denok gure kantutegian badirela hauan babauluba hori baino kantu eder eta martxosoagoak, ezta? Bai? Zergatik ez dugu entzuten, zergatik ez dugu kantatzen Maritxu, adibidez? Primeran txirri! Batzuetan poeta hutxas! Herri honetan, abez daiteken abestirik aproposen aukeratu duk. Bai? Zergatik? Arraxaten gaudelako, no, Kontxo! Ez motelez, andoainen geudek, andoainen! Bosta xola. Mondrago eta argustiei eskenia. Eta andar guztiei ere bai, noski. Mirri eta Txiribiton Presleyren bihotzez. Gora, Maritxu! Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Goizian txokolatia, arratsalderdian koipatxu. Amata izparentzat porru saldata, zer horrek edaritzat juju. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritzadar gainean, bera ez tala ezkonduko aurten goldazkenian, harto gari zekaliak merkez diran artian. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Maritxu, nora zua zeder galantori. Iturrira Bartolo nahi batezu etorri. Iturrian zer dago? Ardo txotxurilea. Bilokerango degu nahi dezun guztia. Maritxu zure gana, biltzen naizenian, boza sentitutzen dut nere barrenian. Bartolo nik ere dut atxekin hartu zen, urbilan uanian banazun laguntzen. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu.
goizian txokolatia, arratsalderdian goipatxu, amata izparentzat borru saldata, zer horrek edaritzat duzu. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritza dargainean, bera ez tala ezkonduko aurtengo udazkenian, harto gari zekaliak merkez diran artian. Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu, Maritxu, Maritxu, bizitzen badakizu. Kaixo, Pepitxoren espiritu makabroa hortik aldabil, Esan egia hartaburuak, monstruo beldurgarriak ospa egin aldu, Egia esan, bosta solan iritzuek dioztuena. Hemen begiratuko dugu. Hemen dagoen. Kakazarra, hemendik ere ez dut ikusten. Hemendik ere ez da ageri. Espiritu makabroa desagertu eginda. Eta orain, hemen beldurra emango duen bakarra. Neu naiz! Asi dardarka oilaroka txikiak, banuata! Gora kakuzai! Eta gora kakuzina! Belandre gaizikina! Gora! Gora kakuzina! Gora! Gora kakuzina! Bien para uno! Hau da martxa! Haize asko entrenatu ondoren, gure lehiakideen abilezia neurtzeko ordua heldu da. Ja, bat alde gorrian Elisabete Gorroño dugu, ezta? Bai. Arratsaldeon. Nungoa zea, Elisabete? Urnietakoa. Urnietakoa, aizu, zu heltzen zarenean edo haunditan ze izana duzu? Pelukera. Pelukera? Eta zer, adibidez kakusinari trentzak eta koletak eta horrazteko eta hola? Ez. Ez da, ez niri etzak gustatzen. Aizue, eta bigarren lehiakidea Garbiñe gede jo dugu, ezta? Bai. Garbiñe gauza bat, zenbat urte dituzu? 9. Behatzi, eta zuk haunditan ze izana duzu? Medikua. Medikua? Baina ze, hilakoekin eta hiltzea gustatzen zaizulako? Ez. Ez da? Niri ez, tira bat alde gorria ezagutzen dugu eta txaloa behintzako, merezituz eta... Oso ondo, eta orain mutilen taldea ezagutu dugu, talde urdina, nortzara morrosko. Antxon. Antxon eta bizenik baldu Antxonek. Antxon nengotzea otermi. Oso ondo, eta zenbat urte dituzu? 4. 4, eta zenbat ikatpusketa sartuko? 6. 6, oso ondo, motel. Eta nor dugu talde urdineko beste partaidea? Ekain behianko. Oso ondo, haizu. Konta iguzu zeintzu diren zure animaleri gustokoenak. Lehoia, tigrea, sugea eta animali basatiak. Animali basatiak eta zergatik animali basatiak? Ni batzutan nire lagun batekin elkartzen naizenean basatia naizelako. Ara, entzun beharrekoak lagunok, oso ondo ba, talde urdinak ere txalo ikaragarri bat merezi du. Kasta hundikoak gainera, eta orain datorrela gure tren maitea, Felipe! Zurrerriarekin hasiko gea! Ia ba, lekuak hartu eta Eli, zure txanda da beraz, hemen duzu, lekua eta hasi nahi duzunean, haupa Eli! Haupa Eli! Iapa, animo! Ba! Arki! Ui! Ia ba, bi! Primeran! Iru! Ia ba, lau! Ongi! Primeran! Ui! Zazartu! Sei! Oin bai! Ia ba, zazpi! Zortzi! Haupa Eli! Bederatzi! Erki! Bederatzi zartu
zulekua, hortxe, eta hasi nahi duzunean. Ui, Ba! Primeran, ui, animo Garbiñe, ui, jaba, ui, bi, opa, hiru, primeran, ui, lau, bikain, opa Garbiñe, oso ondo! Eharki egin duen talde horriak, garain lasai deskantzatu, eta ikurtzagun talde urdinak zer egiten duen. Antxon eta ekainen txanda! Antxon, hemen txeduzulekua, hortxe jarri, eta hasi nahi duzunean, hau Antxon! Hau Antxon! Animo! Lasai Antxon, hori da, punteria, eta... Hori da, lehenetika, lasai jarraiko Antxon, jaba! Animo Antxon, hori da, ikatu jarriko, jaba! Primeran, kontzentratu den Antxon, jaba! Jaba, lasai! Hiru! Oki Antxon, jaba! Lau! Earki! Jaba, opa! Animo Antxon! Gutxi bastata! Posterean! Lasai, Iepa, Primeran, zorren Antxon! Eitxonemen. Guztira, eta ikusezagun ekainek zer egiten duen. Ekain, zure lekua hauxe da, eta hasi Hortxe, oso ondo. nahi duzunean. Venga, motel. Haupa gain. Venga, Epa, jaba. Epa, hau da bintzarra motel. Jaba, oki. Jaba, hiru, bikain. Epa. Epa, Jesus motel, hau da bintzarra. Epa, jaba. Ongi aitzea ekain, animo. Lasai, Zazpi! Hau da punteria! Ederki ba, fina erdia bukatu da, guazen aurrea! Ia bara, fina erdia bukatu da. Ikus ezagun batalde horriak zer egin duen. Elisabetek bederatzin sartu ditu eta Garbiñek berriz, zazpi beraz guztira, 16 puntu dira. Earkin dute txalo behintzako! Oso ondo, eta bigarren finalerdian ikusi duzue ekainek energiaz beteriko saioa egin du eta zazpikak pusketa sartu ditu. Eta Antxonek berriz 5, guztira 12 eta talde gorriak finala handia jokatuko du. Finala jokatuko dugu, zorionak talde gorri! Oso ondo, baina Antxonek eta ekainek gure oroigarri ikaragarri hauek eramo dituzte opari bezala etxera eta zuen txalo aztezin hau. Earki ba, jolatzea zorionak! Minutu gutxi barru hemen txiongo geha finala antolatzen, gero arte lagunok, agur, aio! Nor da munduko izakirik mazurrena, erantzun esan nor da. Bai, kakusina, orain ni naiz, geltokiko erregina, bai. Zuen ameska iztoa naiz, eta ni naiz, euskal mitologiako pertsonairik zitarena, zatarena eta nazkagarriena, bai. Pepilloren espiritua. Aupa kuadrilla! Ze berriro ere gure kantuekin gozatzeko prest altzaudete. Bai, ala ez! Stop, Braulio.
Zer, Mirri, antigualeko rock and roll hori dantzatu nahian alabil oraindik edo? Ez, geure abesti bat egingo diagu, baina... trotian hasi baino lehenago... fundamentuzko askaria egin behar dia! Mirri, meserez, Mirri. Begira, hango ingo adiskide guztiak zaizeude, gure zaizeudek. Eta hau ez da merindatzeko garaia, ez da posible, Mirri. Aia, cuidaos. Euskal Telebistako konbenioak bokataren ordua dela esaten dik. Beraz, nik bokata hartuko diat. Gore Euskadi bokatalari! Ara, Txiribiton, ze, ire betiko, txuleta jale ofizioa utzi, eta orain loteria zale bihurtua izala zer. Xari potoloa saltzen duk, Eta nola dakik ire zenbakia dela xari duna. Babolio! Jainkoaren mezu zerutiarra jaso du gure Txiribitonek. Loteria saltzailea eta gainera igarlea. Hau marka! Sentitzen diat, morrosko, baina ez zaukiat loteria erosteko dirurik. Potolon, etxon diat, ez du dala dirurik? Zartela emango diak, otartekoaren truke? Olentzero tripontzia! 2, 3, 0! Zemaki polita, 2, 3, 0! Gaur aberats eta bilarero! Entzun dezagun irratiko albistegi ezer dioen. Eta gaurko loteriaren zenbaki sariduna 2, 3, 0. Zorionak, Mirri. 2, 3, 0! Irabazi dia! Iopi! Txiribiton, nire xaria nahi diat, nire xari potolo nahi diat. Hortxe duzu zure saria, Mirri. Munduko saririk potoloena. Txiribiton. Zorionak. Ona, sari potoloa, benetan sari potolo eta galanta motela. Hau ospatu behar diagu, Hau ospatu beharra dago. Eta ospatzeko aproposena, zuri zorionak kantatzea. Zer iruditzen zaizue? Itxaron segundu bat. Nik kantuan egiteko, libre egon behar diat. Libre! Zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak. Urte bat gehiago bete duzu gaur, belarritik tira opariak jasotori zure tarta. Egizu putz, kandelak akabo. Bat, bi, hiru, lau, bost, zazpi, zortzi. Zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak. Izan zorion gurekin batera, ondo
pasazazu maite zaitugu ta hemendik aurrera. Oraindik zuk, asko bete itzazu. Bat, bi, hiru, lau, bost, zazpi, zortzi, zortzi, Zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak. Primerako finalistak dagozkio. Lehenengoaren izena Elisabete Gorroño da. Herri polit batekoa da. Urnietako alegia. Heltzen denean, pelukera edo hile apaintzailea izan nahi du bere lagun Edurne, Sara eta Elena orrazteko eta noski hemendik aprobetxatuz musu handi badialtzen die. Txaloak elirentzako! Primeran, eta hona hemen finaleko bigarren partaidea, Garbine Gedejo Andoa Indarra. 9 urte ditu neska polit honek, eta oporrak ikaragarri maite hemen ditu. Ez zerengatikola bereziki baizik eta ikastorara ez joateagatik aizue. Eta jateko denetik gustatzen omen zaio, baita berdurak ere, harritzeko aizue. Eta bai ama, eta bere izpalierni agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra da bat neska dotore honentzako. Eta orain datorrela gure Felipe! Finalarekin hasiko gara. Hartu zure lekua, hementxe duzu, hementxe autizkata urresio, hortxe eta hasi nahi duzunean. Laupali! Bat! Zorki hasitzea! Bi! Primeran! Diga ba! Hiru! Lau! Ui! Hau da punteria! Oipa! Sei! Bai! Diga ba! Zazpi! Ui! Zortzi! Ongi! Diga ba, Eli! Behatzi! Final erdian bezala! Behatzi! Arki dago, Eli! Eta orain Garbineren txanda da. Ikus ezagun, Garbinek zer egiten duen. Bat, bita, hiru, hasi! Venga! Ui! Animo Garbine lasai, Bat! Ia da punteriari! Bi! Hola bai! Hiru! Hori da! Epa! Animo Garbine! Lau! Ia ba! Ongi! Ui! Sei! Zazpi azkenean! Zazpi! Zortzi! Ongi Garbine! Ui! Earki zortzi guztira! Ongi dago! Ia ba finala bukatu da! Ia ba puntuak eta nola geratu den. Elik bederatzi sartu ditu eta Garbinek berriz zortzi. Beraz, gure gaurko irabazlea, Eli dugu txaloa beretzako! Zorionak! Oso ondo! Ia ba paria ditugun! Eta datozera, ara, gure oparia! Oso ondo, raketa hemen, Garbinek 8 gazpusketa sartu ditu, garaipenaren atarian gelditu da, baina gure opari dotoreo eramango du etxera, eta zuen txalo zaparra da! Oso ondo! Eta Elik erakutsi duen punteriarekin, bizikleta zoragarri hau irabazi du txaloa beretzako eta lehiak eta bukatu ondoren, jolaseako ordua iritsi da. Gero arte, agur agunok!
Txirri Market hori zen horteroa. Txiribiton, ez gaitukona, jatera etorri, hori beste kontu baduk. Kutu. Gora rock'n'rolla! Atención! Mirri eta Txiribiton! Bere onduan beitu, kampuan janari, neguan ez da geri, baldin ba ez da heri, idan alban edi, kontsola naiteni. Gaixo, ikusten duzuen eran, supermerkatu berria zabaldu dut geltokian. Txirri Market. Eta Mirri eta Txiribiton enkarguak egiteko kontratatu ditut. Baina beti bezala ez dira oraindik azaldu, ezta? Zuek ikusi aldituzue? Zer? Segura altzaudete horratzean daudela? Bai, noski. Ziur nago eurak direla. Hau, unolaxe ustea ere. Mirri eta Txiribiton, zuen ni aurpegiak instant baten ikusi nahi ditut hemen! Inusente! Mirri eta Txiribiton, jarri berela xuxen. Ar! Ondo. Orain, tira, lanean hasiko gara. Hartu itzazue janariak, sartu gurditxoan eta pepitxori eramango dizkiozue mesedez. Gu ez gaituk errekalistak, Ni pentsar! Mirri eta Txiribiton hemen, ni naiz nagusia eta nik ematen ditut aginduak. Beraz, meloiekin hasiko gera. Tira! Jopelaz, Txiribiton, meloi honek? Rubi baloia dirudik! Pasa! Mele! Argi dago, lehenengo mandatuak nik egin beharko ditu dela, bestela nire negozioak ospetxarra izango du lehenengo egunetik. Erki ba, hasi askar batean lanean, Ale! Ospa! Eulot zeituko diegu lenta! Txiribiton, aspermari jaunak alde indik, beraz, jolasteko ordua! Te
gisa! Ekin! Barkatu, senyora. Zenislarik askarra zara, txikito. Txiribitonen errua da, ez da, gogorrek isakatzen duena. Ala, kendu emendik. Hemengo nagusiarekin itzegin nahi dut. Non dago, Txirri? Txirrik dimititu egin du. Neu naiz nagusi berria! Mademoiselle, zuk agindu, eta nik obeditu, edo nik agindu eta berak obeditu hori ikusiko du, Alkatxofa horiek nahi ditut orko haiek, dozena bat. Txiribiton, bizkor, alkatxofak. Txiribiton, atención! Mugitu, ez da katarzirik, ale txikito. Turista! Hemen dituzu zure alkatxofak. Dozena bat. Bat, bi eta 14. Bi erregalo. Zerbait gehiago nahi? Bai, beste zerbait. Tomate poto bat. Azoian dagoena justo, bai. Belaz. Goiko horrek izan behar du, nahi tenez? Derrigorrez? Justu goiko horrek? Bai, ale, mugitu, askar. Txiribiton, lagundu mesedez, egin aukin izten. A fastidiarse, potolón. Improvisazioaren ordua. Barkamen bikoitza, senyora. Operaz, Txiribiton, kaka indiagu, kaka! Bani, tomatea nahi dut. Eta poto hori ezpada, ekarri beste bat almazenetik. Mugi, orantxe bertan! Adiós, Txirri marketa urteroa. Akabo negozioa. Bai, xoxi gabe utziko dut, Txirri hori. Bai, bankarrotara bidaliko dut. Eta gero, itxortako gaizkile jaurlaritzan. Izango dut, gaizkile badela. Eta orduan, kalabozora emango dituzte. Bai, 3 pailazoak kalabozora, bai. Bai, eta dirua niretzat, bai. Nire guztia niretzat izango da. Bai, nire guztia niretzat. Kaixo, senyora, nire izen kargatu berria. Zure txanda. Birri eta Txiribiton zuhiltzaileak zuen laguntza behar dut! Aurrera! ¡Ura!
Tira, laguno, gaizue, egi borobila nahi dute. Ongi pasatu alduzue. Seguru? Baut tamalez alde egin behar du gaizue. Beste herri batzuk ere bisitatu behar ditugu gure tren zoragarriarekin, noski? Tuntuna naizela uste duzuala? Jona, usi, txantxa txiki bat besterik ezen. Ba, kokoteraino nago zure txantxekin. Ara, batusien buruzagia, Oguanba Benbe jauna, bere maskara sakratuaren bila etorri da. Trenean galdu du. Eta norbaitek lapurtu egin dio. Ai, nik ez dakit gamba bimbo hori zein den. Bimbo ez, Oguanba Benbe. Lagunok, hobe izango dugu, alde egitea gauzak gehiago okertu baino lehen, Agur eta laster arte! Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu ona etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Justo handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara hurrengo batean. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai.